azterketa garaia bizi bazu, suposatuz ikasi berrekoa dena antolatua eukizula eta ikasi bertzun guztia ikasizula, barrua prestatuko dugu. Bezperako egunetik hasita. Azterketa suposatuko dugu hemendik 2 eguneta dela eta azterketa aurreko egunin gaude. Eta hasikoa gure burua zorionduaz. Jope, ze ongi. Azterketa bihar da, ja ezin dut gehiago ikasi, ikasi alduten guztia ikasiot. Zorionak. Apa, venga, erki, alizan duten guztia indut, neta zarronoz. Venga, jau, ze ongi. Zure burua zorionduaz, gaua iritsi da eta lota jon lasai urrengo eguneko azterketa zure posibilidadin barruan euneko eunin ingozula jakinta, alegia barruko egoerak lagunduko dizula jakinta.